Kaixo egunon! Ongi etorri Kalasan teleberrira. Hurrengo astean eguzkia egingo du. Tenperaturak igoko diren. Belarri handia dauzka. 4 hanka dauzka. Belarra jaten du. Ogia eta azenarioak ere. Zelaian bizi da. Zer da? Mentira! Irakaslearen eta ikaslearen arteko elkarrizketa. Zenbat hezur dauzka zure gorputzak? 208. Hauna, erantzun du ikaslea. Buru gogorra. Esan nizun, esan atzo 207 hezur bakarrik dauzkala giza gorputzak. Bai, baina. Gaur Olivia hezur bat irintzi dut. Aurreko astelehen eta asteartean Serantes mediku animaliak aztertu zituzten 5. eta 6. mailako ikasleek. 5. mailakoek ezin izan zuten Serantes mendira igo, baina 6. mailakoek bai, eta txapeldun hutsak izan ziren aldapak igotzen. Talde lanean aritu ziren, igotzen eta animaliak ikertzen. Hau bai bizipoza! Ostegunean gure elkarketa virtualeko 2. saioa izan genuen Azkoitiako ikasleekin. Lehenengo saioan herria eta ikastetxea erakutsi genuen. 2. saioa honetan banakako aurkezpenak izan ditugu eta gure zaletasunak azaldu dizkiegu. Irrikitan gaude berriro egotearren. Alex Txikonek bertan behera utzi du Everesteko eskalazioa. Azken asteetan Himalaiaren eremua koronabirusa neurririk gabe hedatzen ari da. Txinatar susiria. Duela astebete Madrilen eros ziteken txinatar susiri baten alarma piztu zen. Susiria 33 metro eta 20 tona zituen eta kontrolik gabe sartu zen atmosferean aurreko astean. Zorionez Indiako ozeanoan erori zen, Maldiba zuharten ondoan. Ez da kasu bakarra, izan ere espazio zaborra lurra orbitatzen du. Susiriren aztarna handiak eta satelite zaharrak espaziotik dabiltza, eta lurrera erortzen aukeratu bat da. Lurrean ez baditugu gauzak botata uzten, ez genuke espazioko zaborra zaindu behar. Eskerrik asko hor beste astebete egoteagatik. Hurrengora arte!